une certaine euro et d'avoir gagné 5 euros là. Bah, espero que vous voyez, ça va. Pentsatzen dut. Pentsatu arazteko. Garantzia, nire uste garantzia bat, gula... Gulako gaz bat... Horretzea eta... Bai. Gero gure sentimenduak nola jasoko dituzten beste, edo beste galdera bat, eh? Ha, gure historia da. Bai, hori da. Historia da, el buru zehaz batekin, eh? Bai, da, bai, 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 bai. Hori da, pixkat. Genborako